Bueno. Eguno guztioi, eh? Egunon eta ongi etorri Tokikom jardunaldietara. Lehenengoa izango da, ez da azkena izango seguru, ze lanerako gogorik eta badugu eta izango da aurrerantzean ere, baina gaur, bada ospakizunerako motiboa eta hain zuzen ere zuekin ospatu nahi genuen, ez da? Aurki beteko ditu Tokikomek bost urte. Eta esango dugu, ba, gauza asko bezala Tokikon bera ere mai baten inguruan sortu zela eta horregatik mai baten inguruan ere ospatu nahi genuen bosgarren urte hurrena. Mai bat edo bi mai edo hiru edo izango dira, izango direnak gero gaur goizean zehar, ezta? Baina azken finean behintzat denok elkarrekin hori zelako ideia. Tokikon sortu zenean bazituen erronka batzuk eta erronka horiek betetzen ari garenaren seinale gaurkoa adibidez, ezta? Ba, gure komunikabideen arteko zubiak estutu nahi genituen eta gaur Tokikomeko kide diren komunikabide gehientsuenetako ordezkariak izan badira hemen elkarrekin. Hori ere zerbaiten seinale. Eta gero, ba, agintariekin eta sektorearekin eta solaskidetza landu nahi genuen eta beste komunikabideen eta agintarien ordezkariak ere hemen baditugu. Beraz hori ere bada zerbaiten seinale. Baina gaurkoa arrotasun ekitaldia akaso bai, baina arrokeritik gutxi nahiko genuke. Jakin ere badakigulako, badugula zer hobetu eta badugula batez ere bidea egiteko. Eta gutxi gora bera, ipar horratzak eta zehaztuta ditugu, nondik nora joan nahi dugun ere, ba, hausnarrean eta lanean ari ginen bitartean, ba, atzeman ditugu, ezta, zeintzuk diren gutxi gora bera erronkak, baina erronka horiek landu egin behar ditugu eta bide hori ikasi egin behar dugu, eta gaurko jardunaldiak horretarako ere balioko du. Eta horren adibide, ba, gerora, nola hiru zatitan banatuko dugun jardunaldi hau, ba, hortxe gure kezkak gehientsu bat, ezta, batetik edukiak, teknologia berriak, diru iturriak, hoiek izango dira landu behar ditugunak. Baina nik neuk hemen itzaspertuan aritu beharrean, hobe izango da, ba, hemen gurekin izlari eta bide lagun izango ditugunak aurkeztea, baina aurren aurrena noski eskertu beharrean ere bagaude, unibertsitateari, UEZ-iri, bere etxean hartu gaituelako eta erreztasunak besterik ez dizkigulako eman, beraz eskerrik asko UEZ-ikoei, eta baita jardunaldi hauen babesle izan direnei, eh? Batetik udalari, Gipuzkoako aldundiari, Jaurlaritzari ere, eta Nafarroako gobernuari. Eta hain zuzenen aurren hori egingo dugu, bai, ongi iruditzen bazaizue, gure babesle izan direnei emango diegu hitza, eta aurrena ba, alkateari, Maria Ugarretxenari, egokituko zaio, hitza hartzea beraz, Ugarretxen Andrea, nahi duzun. Bueno, ba, egunon guztioi, agintariak, tokiko komunikabidetako ordezkariak, ikasleak, lagunak. Lehenik eta behin, Arrasateren udalaren izenean, eskerrak eman nahi nizkioke Tokikomi sari banaketa honetan parte hartzeko gonbidapena luzatzeagatik eta noski, nire zorionik beroenak ere saridun guztiei onaino iristeko egindako lan eta esfortzu handiagatik. Azken batean, horretarako bildu gara gaurkoan hemen. Gure tokiko medio eta kazetariei eskerrak eman eta gaur egun egiten duten lanari aitortza bat eskaintzeko. Guztien lana balioan jartzeko alegia. Nire bereziki eskertzekoa iruditzen zait tokiko komunikabidek gure herrialdeengatik egiten dutena. Udal ordezkaria izanik, tokiko gaiek duten garrantziaz jabetuta nago, baina era berean jabetzen naiz herrientzako garrantzia duten egunerokotasuneko gai ugarik ez luketela oihartzunik izango tokiko komunikabiderik ez balego. Egia da gaur egun komunikatzeko gero eta medio gehiago eta bide anitzagoak baditugula. Baina Arrasateren kasuan tokiko komunikabideek ezinbesteko komunikazio lan kanal bihurtu dira gure herriaren eta herrian gertatzen direnen berri emateko. Eta ziur nago Arrasaterentzat bezala berdin gertatu dela Baiara eta eskualdeko beste hainbat herrientzat ere. Tokiko komunikabideak herriko erakunde eta herritarren komunikazio euskarri nagusi bilakatu dira. Are gehiago, elkarren arteko komunikazioa lantzeko medio ere bilakatu dira. Tokiko komunikabideek handi eta garrantzitsu egiten dituzte gure herriko gaiak. Gertutasunak eragindako harretarekin eta maitasunarekin lantzen dituzte gure albisteak, elkarrizketak, erreportajeak, dena delakoak ere. Guztiari balio bereizgarri bat eskaintzen diote eta honek egiten ditu guretzat ere hain baliotsu.
honek bereizten ditu komunikazio enpresa eta medio erraldoietatik, eta hau da beraien benetako balioa. Tokiko komunikabide hauek hauetan euskarak duen garrantziak gainera, esker hauek bidarkatzera naramate. Bertako gaiei buruz informatzearekin batera, gure hizkuntza sustatzen ere lan eskerga egiten baidute. Arro sentitzen naiz gure baiaran tokiko komunikabideek duten ibilbide eta presentziaz. Arro sentitzen naiz urtetan zehar baiarako komunikabideek izan duten bilakaeraz eta arro nago ere guztiek egiten duten lanaretaz. Bihotzez, eskerrik asko guztiei zuen lan bikainaregatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko Ubarretxe Anderea eta orain Gipuzkoako Aldundiko Hizkuntza Berdintasunerako zuzendariaren Mikel Irizarren txanda izango da. Badakizuenez gainera etxe hau behar bezala ezagutzen du berak eta bide batez ere eskerrak orain arte egindako lanagatik. Zura da hitza Mikel. Eskerrik asko Urko, egun on guztioi. Ni gaur etxean nago. Etxean sentitzen naiz. Badakit kargu publiko bat hartzen denean distantzia batzu markatu behar direla eta bueno, erakundetik itzen behar dela, baina bueno, gaur utzi dazue gaur etxean sentitzen. Laurogeita zortzian Arrasate Press sortu zen taldean nengoen, 1980ean Arrasate Telebista sortu zen taldean nengoen, 1981ean Arko sortu zenean lehenengo lehendakari izan ditzen, 1989ean Goiena sortzeko bi urteko eszedentzia hartu nuen kutxan Goienaren sorrerarako, 2011ean Tokikon sortu zenean han nengoen baita ere, utziatu gaur etxean sentitzen. Ibilbide hortan ondorio bat, bentsat azpimarratzeko datu bat. 1980ko hamarkadan tokikomunikabideok, eta barkatu dazu gaur gu esaten dudanean tokikomunikabideok esatea, urrezko domina bat irabazi genuen euskararentzat, leia librean. 1980ko hamarkadan aurretik bazeuden aldizkari elebidunak, tokikoak eta elebidunak edo erderaz funtzionatzen zutenak. Presek ekarri zuen olatuari esker, 1980ko hamarkadan tokiko komunikabide guztiak euskaraz egin ziren. Urrezko domina irabazi genuen, ez genuen aukerarik utzi gaztelaniaz jarduteko, hain indartsua zen gure proiektuaren indarra. Urrezko dominak leia librean, posible da, oso gutxi irabazi ditugu euskaratik, baina posible da leia irabaztea. Zer egin genuen ondo? Ba, nik uste gauza asko, baina antizipazioarik eta potente bat. Ordurarteko molde guztiak alde batera utzi, eta bai teknologian, bai doaneko prentsaren etorrera eragarri genuen, publizitatearen erabilera asmatu genuen, autoedizioa Arrasate Presek Diario Basko baino 3 urte lehenago erabili zuen. Hala, ariketa indartsu bat egin zen, ambizio handia izan zen proiektu hartan eta asmatu egin zen, bete-betean eta azkenean irabazi. Berriz ere irabazteko aukera dago, eta irabazteko premia dago. Berriz ere teknologia lagun izan daiteke, berriz ere moldeak apurtu behar ditugu, berriz ere lankidetzen gauza asko egin ditzakegu, baldintzak badaude lankidetzarako, eta euskarak behar du. Berriz ere urrezko domina garrantzitsuak irabazi, hurbiltasuna izan daiteke gure giltza berriz ere. Hurbiltasun hortan gaur komunikazioan interakzioa da elementu garrantzitsua eta interakzio hortarako hurbiltasuna da baldintza oso indartsua, elementu oso indartsua. Badauzkagu baldintzak, eman ditu urrats batzuk, ia gaurko bezalako osnarketekin urrats berriak ere antzematen ditugun eta urrats berri horiek ematen ditugun. Nirentzat orain nagun lekutik beti egon daiz laguntzeko prest. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mikel. Eta Eusko Jaurlaritzaren txanda orain, hizkuntza politika sailetik Jokin Azkue daukagu gurekin eta berari emango jotitza. Jokin. Egunon, danoi, Arrasateko alkatea, hizkuntza berdintasunerako zuzendaria, antolatzaileek, izlari, entzule, eskerrak eman nahi dizkizuet Eusko Jaurlaritzaren izenean gonbite hau guri luzatzeagatik. 30 urte ez dira alferrik igaro euskalgintzan, ezta ere euskarazko hedabideen esparruan. Aldaketak nabarmenak izan dira. Besterik gabe,
eta sakoneko balorazioetan sartu gabe, nahikoa da begiratxo bat botatzea gaur eta hemen arituko diren hizlariek garatuko dituzten esparruak. Nor pentsa orain 30 urte izpide izango genituela gaur egun ondorengo gaiak? Gaurko jardunaldietan inolako aukerarik egin gabe eta eskura ditugun lehenak hartuta dira adibide. Toki komunikabideak euskararen transmisio katean, ekonomia zirkularra eta baliabideen erabilera efizientea, produktu eta zerbitzu berrien diseinua hibridazioaren bidez, eta abar, eta abar. Aldaketak nabarmenak izan dira urte oso gutxitan. Urrun atzera joan gabe, besteak beste, internetek eta jarraian sare sozialek ekarri duten iraultza dela medio. Iraultza honek edabidetan lan egiteko modua eraldatu du, are gehiago. Oraindik zenbait erabaki estrategiko hartzeko iluntasuna da nagusi. Aldaketak azkar gertatzen direlako komunikaden esparruan. Azken batean, informazio oinarri, erabiltzaileak, kontsumitzaileak ez galdu eta gehiago irabaztea da edabideen helburu. Bere produktua kontsumituz, euskaraz intereseko gaia jorratuz, ikusentzule eta irakurlea bereganatzea. Hori guztia esan da, gure ustetan, eraginkortasuna da faktore giltzarria. Komunikazio produktu eta edabide eraginkorrak babestea da okigu. Eraginkorrak diot kontsumitzailearen, alegia euskararen erabiltzailearen ikuspegitik. Hizkuntza politikako sailburutzen apustua, alik eta gehien iristen diren edabideak sustatu eta saritzea da. Edabide mota guztiak dira garrantzizko, guztiak. Euskara indarberritzeko eta euskal hiztunen komunitatea trinkotzeko bidean eraginkorrak diren neurrian. Hizkuntza politikaren ikuspegitik begiratuta, euskarazko irakurleak, ikusentzuleak eta kontsumitzaile elektroniko internautak sustatzea dagokigu. Euskararen erabiltzaileak ditugu guk jomuga eta komunikazio produktu baten eraginkortasuna neurtzeko kontsumitzaileenganako lortzen duen irismena kontuan izan behar dugu. Bakoitza bere eremuan eta beraz eremu bakoitzean neurri ezberdinetan irakurle eta ikusentzuleengana iristea izan behar du helburu gure ustez. Hizkuntza politikaren sarbidetzatik bultzatu nahi duguna da edabideak gero eta hiztun masa handiagora zabaltzea. Arlo guztietako hizkuntza politikako dugun irizpide orokorra dago. Hizkuntza politikarako sarbidetzan benetan baloratu nahi duguna da ia bezeroa kontsumitzen ote duten eskaintzen zaiena. Alegia, sortzen diren produktuekin eragiten ote den ez horren beste euskararen presentzia hutsean, baizik eta euskararen kontsumoan. Eraginkortasunaren bermea irismenean dago parte handi batean. Edabide mota guztiak dira importanteak, baina gero eta irismen handiagoa izatea da kontua. Eta badakigu hori euskaraz posible dela. Ikerlanei esker badakigu helburu egingarria dela euskaraz izanik irismen handi izatea. Gaztelaniazkoak beste edo gehiagoko irismena izatea lortu duten euskarazko edabideak ere bai baitira. Daukagun erronka nagusia, euskara ahalik eta gehienetan edo zertarako ohikotasunez erabili izatea da. Gero eta elebidun gehiago gara, elebidun horietako askorentzat ordea, bigarren hizkuntza da euskara. Zenbat eta gaitasun handiago izan euskaraz, orduan eta gehiago erabiliko dute euskara. Eta zenbat eta gehiago erabili orduan eta gaitasun handiago izango dute. Gurpil horretan, euskararen erabilera areagotzeko ardatz eraginkor garrantzitsua izan liteke edabideak. Esandako guztiagatik, edabideen ere bada, beste zenbait eremurekin batera, ezein hizkuntza politika eraginkorren erdigunean jarri eta garatu behar den erronka. Jardunaldi interesgarriak antolatu dituzue, berritasun handikoa gainera, landuko diren gaiak zerikusi zuzena dute hemen orain gaur adierazi dudanarekin. Izan daitezela aberatsak zuen eguneroko jardurarako. Eskerrik asko.